Egunon, gaur itxaro latasarekin aurkitzen gara, eta, bueno, itxaro, lehenik eta behin aurkeztu iguzu zure burua, mesedez. Bale, Itxaro Latasa naiz, EHUko irakaslea eta ikertzailea. Egun lan egiten dut, nire irakaskuntza eta ikerkuntza egiten dut arkitektura eskola teknikoan, hemen Donostin. Eta, duela 30 urte edo inguru, lan egiten dudala EHUn, eta pixka bat nire gaiak dira konplikatua, konplexua da, paisaia, ingurugiroa, lurralde antolamendua eta hirigintza. Eremu horretan badago gune berezia, aspektu horiek guztiak lotzen dituena eta hor mugitzen naiz. Eta hori naiz ni, argitalpen asko egin ditut horren inguruan eta apasionatuta naiz horretaz. Urbanismo jasangarriaren inguruan hitz egingo dugu, eta, zer ezaugarri izan behar ditu benetan jasangarria den hiri egitura batek? Zentzu hortan badira oso ezagunak diren ezaugarriak, bete behar direnak zera jasangarriak izateko hiriak, eta beste batzuk gutxiago ezagutzen direnak. Eta agian azken hauek aipatuko dituz eta informazioa gainezka daukagu gaiaren inguruan, eta batzutan errepikatzen dugu gure diskurtsoa, ezta? Eta helburua da transmititzea mezu bat garrantzia izan datekena pentsaraztea egiten duena. Orduan, esaten badet, deskarbonizazioa egin behar dela argi dago, ezta? Erregai fosilen zera erabilpena gero eta gutxiago izan behar dela, evidentzia bat agerian oso erabilitan kontzeptu bat. Baina, eduki behar dituen ezaugarriak oso lotuta daude elkarren artean, eta batzuk ezin dira beste batzuk betetzen ez badia, esan nahi dut. Garraioa jasangarria, edo orain martxan ari dena, isurketa gutxiko zonaldeak, bai. Deskarbonizazioa lortuko duzu, baina nola lortuko duzu helburu hori ez badaukazu errepide edo kalesare bat oinez egiteko edo bizikletaz egiteko mugimenduak ez badira bultzatzen. Leku bat bestetik edo lekun artean sekulako distantziak daudenean nola egituko duzu lur edo ibilgailu pribatuen erabilpena, ez dauka zentzurik. Beraz, horrek eramaten gaitu hiri eredura. 20. mendean nagusitu egin zen lur erabilpen arabera banatzen ziren hiriak. Zer esan nahi du horrek? Industria eremuak hiri baten punta. Bizitzeko zonaldeak, bizitegiak beste puntan, zonalde residentzialak. Aixialderako periferiatan. Orduan biztanleak mugitu behar esaten genuen, batetik bestera distantzia batzutan ikaragarri handiak egiten. Eredu hori gaur egun ez da onartzen. Horrekin bukatu behar dugu. Eta hori da jende gutxien ezagutzen duena. Oso gutxi aipatu egiten da gai hori, porque ebitatu behar dira distantzia handiak egiteko beharra. Horrek suposatzen du beste eredu bat, hirien erabilpen mistoena deitzen dena. Horrek ze esan nahi du. Bizikaren lekuetan, bizitegietan, egon behar dira baita lan egiteko zonaldeak. Erabilpen mistoa. Erosketak egin ahal izateko lekuak, topaguneak elkarkidetza aurrera eramateko lekuak, orduan, erabilpen mistoak, ez erabilpen bananduak. Ez dakit argi ikusten den kontzeptu hori. Argi daukadana gutxi ezagutzen dela. Batzutan, nire klaseetan aipatzen diet ikaslei, ezta? Erakusten diet nola izan daiteken olako eredu berri bat jasangarria esateko hiria, eta begiratzen naute, arraro esaten, baina, itxaro, nola nahaztuko dira industriaguneak eta bizitegiak? Bai, neurri batean bai, porque gaur egunean industria ez da zera kutsakorra izan beharrik, eta beste ereduak daude baita ekoizpena egiteko, hori. Eta beste ezaugarri bat oso importantea hondakinen kudeaketa. Esan nahi dut, ahalik eta hondakin gutxien, ekonomia zirkularra, birziklapena, berriro erabiltzea, baina esaterako Donostin. Harro gaude, jasangarria dela, eta 2019an bukatu egin genuen errauskailu bat. Horrek baldauka zentzurik,
Europa Batasunak, Europako Komisioak ez den zuen, ez eraikin erroskailuak ez daukalako zentzurik. Gure bidea, gure etorkizuna izan behar bada birziklatzea eta berriro erabiltzea, orduan, interes ekonomikoak eta jasangarria izateko baldintzak ez datoz bat. Eta ez esateko gezurrik esan nahi dut. Bueno, zentzu hortan ikusiko dezuten nahiko ezezkorra edo errealista naiz, esan nahi dut, hor daude datuak. Ez dut aipatzen erroskailu bat duela 4 hamarkada eraiki zena, baizik eta duela 6 urte martxan jarri zena. Orduan, jasangarria izateko benetan borondate politikoa eta egon behar da. Bestela erresa da, teknikoki erresa, teknikoki posiblea, oso posiblea, politikoki. Bueno, galdetu nahiko nizuke, zein elementu dira funtsezkoak hiri eta ingurumenaren arteko oreka lortzeko eta honekin batera espazio berde hauek zer rol duten hirigintza edo hiriaren jasangarritasunean. Rol, papera garrantzi osoa. Gune berdeak izan behar dira hiriaren muinoa, baina, klaro, horretarako argi utzi behar da, nolakoak izan behar diren, zeintzu dira, nolakoak izan behar funtsezkoak diren elementu horiek. Hau da, zein izango dira, edo zeintzuk dira haren funtzioak, eta nolako ezaugarriak eduki behar dituzte. Funtzio anitzak, esan nahi dut, euri urak kutsatuta iragaz edo filtratu egiten dituzte. Hiri mailan egon daitezken uholdeak ekiditzen laguntzen dute. Uraren ziklo naturala berreskuratzen, zein da uraren ziklo naturala, hau da, eguratxetik lurrera, etortzen zaigu ura, hortik infiltratzen da lurzoruan zehar, ibaietara jun, eta hortik itsasora barkatu. Hori da ziklo naturala. Zer da egiten dena hirietan? Euri uroiek ur hondakinak, uztikinak bilakatu. Beraz, gune berdek badute funtzio hori. Giza funtzioak esan nahi dut, badira ehundaka ikerketa erakusten dituztenak, pertsonen, jendearen, osasun, buru osasuna, osasun mentala, osasun fisikoak kirola egiteko laguntzen dutela ikaragarri. Baina gune berde horiek ez dira adorno modura, apaingarri modura jartzen diren lorontziak. Eta hori izaten dizut, gainera, San Bartolomeko muinoan gaude, oso polemikoa den leku batean, hor azpian badaukagu Easo kalea. Easo kalea izango da ardatza lurperduko topoarena. Ez da jendeak ezagutzen du. Hau da, topoa edo metroa lurperatzen ari da, zentrukaldetik Antibora eramateko, eta atzean daukagu Easo kalea da ardatza nagusia. Hemen egon dira 7 urtetako obra prozesua, naskatu egin du jendia. Bukatu egin da gutxienez Easo kalearen urbanizazioa. Eta zer da ikusten duguna? Asfaltatuta dagoen sekulako metro karratu kopuru ikaragarria. Hori da ikusten duguna. Eta bitxia da, porque gaur bertan jarri dituzte apaingarri modura banku lorontziak, esan nahi dut. Bukatzen dugunean urbanizazioa dena estalita porlanez edo baldosataz, estalita zonalde batean gogorra ditzen dena infiltraziorik gabekoa, apaingarri modura banku batzuk lorontziekin jartzen ditugu. Eta horrek esan du, nahikoa izango da, ez da, berdearen funtzioa ez da hori. Gune berdeak, lotuta egon behar dira elkarren artean, bizi naturalerako baimendu alizateko. Eta ez lorontziak haien artean separatuta. Batzutan hemen Donostin eta sentitzen dut nire hiria da, maitatzen dut ikaragarri, baina moda edo ohitura da jardinak oso politiak oso ondo lorez beteta, bertakoak ez diren lorez beteta. Jardin bat baldin badaukazu, egia da, zonalde horretan lurzorua daukazu, eta iragaz prozesuak, infiltrazio prozesuak ematen dira. Baina
uroiek gero infiltratzen dira nora bideratzen dira. Badago sistema bat pentsauta dagoena biltzeko uroiek. Orduan, berdearen funtzioak dira ikaragarri importanteak, zerrenda batzuk aipatu ditut, baina zerrenda askoz luzeagoa da, eta funtzioa bereziki baita ere lotu hiriaren inguruak eta hiria. Konektibitatea haien artean, ez egoteko separatuta, ez izateko hiria partxe bat bezala, aposito bat bezala, hor txertatuta inolako harremana ez daukana inguruarekin. Nola bateratu daitezke dentsifikazioa eta bizi kalitatea? Ze galdera politia. Dentsifikazioa eta kalitatea ez dira etxaiak. Asko aipatzen da gai hau, baina komunikabideetan ere oso gutxitan aipatzen da. Dentsifikazioa ez da hazinamendua. Dentsifikazioa ez da 19. mendekari buruzko ditugun irudi horiek nun jendea dago pilatuta, hiri ilun eta kutsatutaetan. Ez. Dentsifikazioa da hiria erabiltzeko modu erosean, unean, erabilpen bat egitea. Nun zaindu egiten dira erabilpenak eta lekuak. Egia esan, desarrollismo garaiko momentuetan, esan nahi, 20. mendearen, 6., 7., hamarkadan, 1950etik aurrera. Hor sortu ziren langile auzo pilo, etxebizitzak egiteko alde batetik, baina etekin ekonomikoak lortzeko. Orduan zer egiten zen? Etxeak bata bestearen alboan bestelako lur erabilpenak edo ekipamenduak edo aisialdirako lekuak utzi gabe. Eta hor badaukagu olako auzoak, etxez beteta daudenak, baina inolako gune berderik ez daukatenak, inolako ekipamendurik ez daukatenak, Orduan, halako kasuetan ez da gehiago dentsifikatu behar, baizik eta pixka bat ireki. Eta beste kasuetan, justo kontrako puntak, familia bakarreko bilak edo etxe horiek, badira zonaldeak, bereziki maila altuko jendearentzako, horrek ez dauka zentzurik. Familia bakarra, bizitzeko sekulako partzela, hori lurrak ez du ematen horretarako. Izan behar dira eraikinak 5, 6, 7 pisutakoak, baina gero beko partean egon behar dira aisialdirako topaguneak, gune berdeak, ura airean eta urarekin komunikatzeko berdeak, guneak. Beraz, pentsatzen dugu, ikusten dut zeru arraskairua, arraskazielos deritzona edo zeru orratza, eta pentsatzen dut, zonalde hori izango da, sekulako dentsoa. Ez. Badira milarentzako sortzen diren, eraikitzen diren zonaldeak, zeru arraskairuak dituztenak bereziki, Las Vegas, Miami, beste hirietan bereziki, beste naziotan bereziki, baina ez dira dentsoak. Baditerako, gero, sekulako zabalak diren espazio galdutak. Inolako erabilpen gabekoak, behartzen dutenak kotxe pribatua erabiltzen. Beraz, dentsifikazioa eta bizi kalitatea ez dira etxaiak, dentsifikazioa ez da hazinamendua, baizik eta lurraren erabilpen egokia. Nun modu duinean bizitzeko leku apropos guztiak, mota guztietakoak dauden. Ez pentsatu pilatu behar garela, ez. Baina pentsa dezagun, hiri mediterraneoa betidanik izan da historikoki konpaktoa. Ibilgailuak ez zeuden momentuan eta lekuen artean mugitzeko aukera ez zegoenean, elkarren alboan bizi behar. Oso diferente izaten da mundu anglo-saxoniarra, nun hiriak askoz beranduxeago, askoz gazteagoak diren, eta nun sortu diren zonaldeak dentsitate bajukoak, gutxikoak, ikaragarri zabalak. Estatu Batuetan batzutan, ikusten ditut gogoz eta, gogoz ikusten ditut balako,
dozena kilometrotan zabaltzen diren etxe bakarreko zonaldeak. Hori da jasangarria ez dena, jasaezina eta ekitatiboa, justua ez da. Lehen aipatu duzu, ez, orain metroa egiten ari direla, eta bueno, mugikortasun pare bat, mugikortasun mota ezberdin pare batzuk aipatu dituzu, zein modutan susta daiteke, ez, mugikortasun jasangarria hirigintza plan batean? Hirigintzaren planak dira, planifikazioa dira giltza. Beraz, galdera oso ondo sustuta dago zentzu horretan. Planifikatu behar da, hiri bat nun sistema, mugitzeko sare bat dagoenean, esaten dizut, edo oinez, edo bizikletaz, edo kutsadura gutxiko ibilgailuetaz mugitzeko. Esaten dut, kutsadura gutxiko ibilgailuetaz eta gaur egun, zabalduta dago kotxe elektrikoa edo ibilgailu elektrikoak direla hoberena. Eta hori ez da egia. Pentsatu behar da nondik zein modutan sortzen den elektrizitate hori. Elektrizitatea beraz ez da garbia. Garbia da segun sortzeko prozeduraren arabera. Gasa erretzen denean elektrizitatea sortzeko hori ez da jasangarria. Beraz, orduan egon behar da sistema bat. Egon behar da oinez. Baina behar ditugun ekipamenduak eta aisialdirako zonaldeak, topaguneak, ekipamendu kulturalak, deportiboak eta bar, ez dira oso urrun egon behar haien artean. Demagun badaukat, sare bat oso ondo egokituta, planeamenduaren bidez, distantziak oinez edo bizikletak. Baina haien artean badira 6 kilometro, esan nahi dut, etxetik zinemara joateko edo etxetik gune komertziala joateko 10 kilometro baldin badira, batzuk gazteek erabiliko dituzte bizikletak, baina adineko jendia eta helduek ez dute horren beste erabiliko. Orduan, baldintza da zerbitzuak eta ekipamenduak haien elkarren artean kokatzea. Eta hori da planeamenduaren funtzioa. Egia esan, ditugun hiriak, eta garai batean egin ziren hiriak, beste modu horretan, beste ereduari egokituz, lehen osatzen dizun ereduari, hau da, funtzioen araberako banandutak. Eta hortik alde egindu behar geha, beste eredu batera hurbiltzeko. Hori ez da lortuko egun batetik bestera, baina hirigintza horretaz arduratu behar da. Hau da, esaterako parkinak. Hirien parkinak, hirigunean daudenak. Parkin horiek itxi behar dira turisten, kanpotarren erabilpenerako. Esan nahi dut, hirian bertan, edo hirian erdigunean, egon behar dira kotxeak haien biztanlenak, hor bizi direnen kotxeak, edo zamalanak eta bar egiteko beharrezkoak direnak. Baina etorkinak, turistak eta bar etortzen direnean, kanpoan aparkatu behar dute. Eta zergatik aipatzen dut hau, ez dagolako borondatea parkin horiek izteko eta bertakoentzako usteko. Begira, duela hilabete batzuk bukatu egin da hemen Donostin Bartolome Muineoan egiteko zegoen plangintza. Bukatu egin da momentuz, eten egin da plana. Eta plana zen gune komertzial ikaragarria eta sekulako parkina egiteko, hain zuen ere, Muineoa mendia ustutzen. Pentsa, mendia ustu, hiri erdian egiteko parkina eta gune komertziala ikaragarria dendaz. Esango didazu, zertarako egiten den hor, kriston parkina, pentsatzen dugunean, oinez edo bizikleta zerolako ibilgailuez erabili behar bada hiria. Zertarako egiten duzu hori? Klaro, jendia jarri zen kontra bertakoe, bizilaguna jarri dira kontra eta lortu dute atzera bota. Baina helburua hori zen, parkin bat nun aparkatu dezaketen kotxea hiria ikustera etortzen direnak eta bere erosketak egitera etortzen direnak. Zein da benetan borondatea? Orduan,
ba, ez dakit azkenean, galderak horren lotuta daudenez, egin zait galderaren muina edo, baina hori, esan nahi dut jasangarria izateko, sortu behar dira baldintzak. Eta baldintzak ez dira turistantzako parkinak. Baldintzak dira sareak barnean mugitzeko erosoak eta jasangarriak direnak. Lehen, aipatu dituzu hainbat leku herrialde, zuretzat zer eredu urbanistiko dira zure ustez, eredugarriak jasangarritasunari dagokionez? Begira, elkarrizketa honetaz, pentsatzen nintzela, interneten sartu hainbat datu gaurkotzeko eta beste ideiak bilatzeko, ezta? Eta askotan gustatzen zait hiri jasangarrien rankinak edo zerrendak, ezta? Norgehiagoka honetan zein izango den hiri jasangarriena munduari begira, ezta? Konkurtsoak eta ba. Eta orduan hor jartzen du. Jasangarrienak dira, azteko, ez dakite, lehenengo lau lekuetan, ez dakit esango dizuan lehenengo lekuan dagoena, edo bigarren. Londres, Parisa, Tokio eta Nueva York, ezta? Zenbaki handiei begira, dituztelako hainbat ezaugarri. Ez dut uste munduko hiri jasangarrienak direnak, eredu jasangarrienak. Beraz, eredu jasangarria edo jasangarrienak batzutan aurkitzen ditugu ekintza puntualetan. Eta esango dizut gehien maitatzen dudana, eta ez honetarako prestatuta. Bartzelonako superetxadiak deitzen direnak. Supermanzanas, superilles, katalanez, eta zer da hori? Badakigu eta horko irudi batzuk, hartzen badituzue argi ikusiko da, ezta? Hirien trasaketa edo antolaketa zabalgunetan, 19 eta 20. mendeko zabalgunetan, ortogonala den banaketa baten arabera antolatuta daude. Ezta damero edo itxura edo egitura daukana, bale? Eta kaleen arteko eraikinei deitzen zaie etxadi, bale? Eta etxadien artean kaleak. Superilen, superetxadien proposamena, planak eta gauzatzeak badatoz Salvador Ruedaren pertsonai oso garrantzitsua ekologia mailan katalanarra haren eskutikan. Eta da, 3 etxadi lotu funtzionalki, ez lotu fizikoki, esan nahi baizik eta 3 etxadien arteko kaleetan kendu egiten da, edo saiestu debekatu egiten da kotxeen erabilpena, trafikoa. Beraz, lotu egiten da, sortu egiten da unitate bat, 3 etxadi banatzen edo, eta hor sortzen da elkarkidetzarako eta bizitzeko gune individuala independentea, non trafikorik ez dagoenean. Hori da, daukagun eredu hortatik, eredu jasangarrira pasatzeko nik ezagutzen dudan irtenbide eta proposamena politenetarikoa eta hoberena, zentzu guztietan. Hor sortzen da bizitzeko leku aproposa, zarata, kutsadura, topaguneak. Bizitza zeharo aldatu egiten da hor barruan, berriro biztanleak jabetu egiten dira espazio horretaz, eta hor bertan jarduera kirolentzako jarduerak, kulturalak, eta berreskuratu egiten dute, ez dago trafikorik. Hori da niretzat eredu xumea, xumea, baina praktikoena, hoberena, eredu batetik bestera. Gauza ez da sortzea parke bat, edo sekulako zonalde berdea, bakarra danean. Eta hiri eredua aldatzen ez direnean, baina ohituta gaude. Komunikazio bideetan eta sortu dute kriston parke berria, ez dakizetzen bat metro karratu berdearen, bai,
puntualki oso interesgarriak dira eta bere funtzioak beteko dituzte. Baina aldatu beharrekoa da bizitzeko antolatzen dugun eredua, bizimodua. Eta bizimodua ez badugu aldatzen, ez dago jasangarritasunarik. Beraz, galdetu nahiko nizuke, ez, nola eragiten duen hiriaren antolaketak, ez, hiritarren osasunean? Zeharo, eman dizudan, ontsi bertan eman dizudan, zer adibidea seinale handiena da, esan nahi dut. Baldin badago lekua, zera aire puroa arnasteko, kirolak egiteko, giza harremanak, ez dut nahikoa insistituko, giza harremanak, elkarkidetza, bizikidetza, horiek guztiak dira buru osasunaren eta osasun fisikoaren oinarriak. Eta oinarri horiek lortu daitezke, baldintza horiek lortu daitezke espazioa dagoenean. Espazioaren erabilpena bereziki trafikoarena denean, horrez dago hori guztia egiterik, ezinezkoa da. Jun zaitez, oain hemen Donostin beste adibidat, uztailean abuztuan, kaleak, kotxez beteta, turistaz gainezka. Horrez dago zoriontsua izateko osasuntxua, osasuntxua izateko biderik, ez dago aukerarik. Ez da posible. Bueno, eta urbanismo jasangarriarekin, gai honekin bukatzeko, galdetu nahiko nizuke, ez, hirigintza jasangarria eta gizarte inklusiboa uztartzea ea posible den. Oafa. A ber, teknikoki, nolabaitean esan da posible esan beharko litzateke, baina bizi garen momentu hortan eta nagusia den eredu sozioekonomikoaren arabera ezinezkoa da, begira. Bueltatzen naiz hobekin ezagutzen dudan adibidera hirira, bale? Nola lortu zera gizarte ekitatiboa, zera inklusiboa, nola lortu baldin eta hemengo etxebizitzak bakarrik aberantzako mailakoak dira. Zerbitzuak, esatetako dendak, bale? Zerbitzuak emateko negozio bat jarri behar duzu, lokalen presioa izan behar da, ez dakit nola esan, egokia. Hemengo lokalen presioak dira, ezinezkoa 6.000 euro, 10.000 euro, horra beniran, 18.000 euro hilabetero. Orduan, bakarrik ezarriko dira negozioak elitetarako produktuak saltzen dituztenak. Ada, nazioarteko enpresa horiek, multinazionalak direnak, horiek bat dituzte baliabideak eta etekinak nahikoak direnak halako negozioak mantentzeko. Orduan, hiria ez da ekitatiboa, hiria ez da justua, hiriak ez du eskaintzen jendeak bizitzeko behar duena, elkarkidetza inklusiboa izateko, baizik eta etekin ekonomikoak sortzeko lekuak eta negozioak. Orduan, nola izan daiteke, nola parekatu, nola jun daitezke elkarri lotuta bizikidetza, ez dakit zehatz galdera nolak esaten zuen, eta jasangarritasuna, esan nahi dut, ezinezkoa da. Bueno, orain hitz egingo dugu pixka bat, ez, paisaiaren integrazioa eta hirigintzari buruz, ez, eta galdetu nahiko nizuke zer irizpide erabili beharko liratekeen, ez, paisaia kontuan hartzen duen hiri bat diseinatzeko edo diseinatzeko orduan. Bale. Hemen ere galdera nahiko simplea izan daiteke edo abiatzeko edo abiapuntua simplea eta logikoa izan behar da. Hiria gorde behar ditu ahal den neurrian inguruko lurraldearen espazioaren ezaugarri naturalak, bai topografiaren aldetikan, bai hidrografiaren aldetikan, eta bai landaretzaren aldetikan, ahal den neurrian.
egoera idealaren irudia pixka bat sortzeko, ze esango nuke. Ba, demagun hemen daukagula hiria inguratzen duen zonaldea, inguratzen duena, eta hemen hiria. Haien arteko transitoa, edo batetik bestera juteko, izan aldaketa fisikoa, paisaiarena izan beharko litzateke progresiboa, esan nahi dut. Inguru naturalean badaude landaretza mota bat, edo landare batzuk, gutxinaka ez dira, hiria hurbiltzen garen neurrian ez dira desagertuko, baizik eta leku gutxiago jasoko dute, esan nahi dut, agertuko dira zonalde eraikiak, eta zonalde iraikiak nagusitzen diren neurrian, gutxiago izango dira landaretzarako zonaldeak, berdearen zonaldeak. Baina, transizio hori batetik bestera pasatzeko transizio hori izan behar da progresiboa. Eta hirian gaudenean, argi eta garbi ikusi behar ditugu mantentzen direla inguruaren ezaugarri batzuk. Bale? Hau da, esaterako, ibaiak ez dira lurperatu edo ezkutatu. Hiriaren landareria ikusten begiratzen dugunean inguruaren antzekoa da. Bale? Eta batzutan, errealitatean gertatzen dena zer da. Ikusten ditugu sekulako jardinak hiriak, espezie tropikalekin, ze polita, ze erakargarria, ze ikusgarria dira, baina barkatu, ez daukate zer ikusirik bertako landaretzarekin. Bai, ez daukate, baina oso politiak dira. Orduan, sekretoa, komila artean, klabea, giltza, da ahalik eta antzekoen izateko. Inguru giroa eta hiria. Eta orduan esango dugu, txertatu egin dute hiria eta egia esan, impermeabilizatu egin dira hainbat zonalde, eraikinak eraiki ahal izateko, gutxitu egin dira zonalde berdeak, baina haien artean oso antzekoak dira. Uste dut hori da abia puntua, hausnartu behar duguna, eta hor aurkituko ditugu klabeak. Ez dago sekretorik, ez dago eraikitza ondirik, proiektu arkitektoniko ondirik. Nolako garrantzia, ematen diozu ikuspegi kultural eta historikoari, paisai edo paisaiaren planifikazioan? Dena, garrantzi osoa esan nahi dut. Zer da paisaiarien pasaia? Mendetan zehar sortu dugun, edo paisaia ingurukoa, mendetan zehar sortu dugun ekosistema bat moldatuta gure beharretara, eta moldatu egin duguna gure beharren eta gure tekniken eta gure ohituren arabera. Gertaera historiko horiek dira gauzatu gaituztena herri bezala, hiri bezala eta gizarte bezala. Gertaera kultural, historiko horiek. Orduan, gertaera horietan dago gure sustraia. Orduan, leku identitarioak lortu nahi baditugu, mantendu behar ditugu ezaugarri, kultura, historiko horiek. Horiekin akabatzen ditugunean, akabatzen dugu gure identitatearekin eta gure espazioekin. Eta hori da berez gertatzen ari dena. Jun zaitez, hiri guztien ardatz nagusira. Gran Bia, askatasuneko hiribidea, denetara. Eta esan zertan bereizten dira, kale nagusi horiek haien artean. Ez dago bereizterik. Esan nahi dut, kaleko bankua baldin badira antzekoa guztietan, modan daudenak. Ez dakit Tokion fabrikatu ekoiztu egiten direnak. Zerbitzuak, bakarrik lehen osaten duenan. Multinazionalek eskaintzen dituzten produktuenak. Etekin ekonomikoak ematen dituztenak. Orduan, nun dago hemen, jun zaitez, ardatz nagusi hori, eta esan nun dago gure nortasuna. Gero, nortasunaren erabilpen utxala. Oain eraikitzen ari da hemen Donostian Basque Culinary Centerren bigarren egoitza. Izan da polemika ikaragarria hor Groseko auzoan. Lehenengo egoitza badago hor hiri inguruetan, baina oain zentrokaldean ekipamenduen beharra eta gabezia daukan
auzo batean, bale? Eraikitzen dira, bueno, eliteentzako, eraikin bat. Orduan, egon zen konkurtso bat, aber zenolako enpresak eraikiko zuen eraikin hori, ezta? Fondo publikoekin ordainduta. Eta, bueno, irabazi zuen enpresak, ona etorri zen eta aurkeztu zuen bere eraikina, bale? Hitzaldi publiko batean. Orduan, erakutsi dituzten bi irudi. Esaten, bueno, beraiek oinarritu zuten eraikinaren diseinua gure identitatean, bale? Zenolako identitatearen ikurrak? Kontxako barandila, ezagutzen duzu Kontxako barandila? Eta pintxoetan. Orduan, pintxo baten irudia eta Kontxako eta zuen identitatean oinarritu egin dugu identitatearen erabilpen hutsala. Garbiketa ekologikoa, jasangarritasunaren irudi txarrena, identitatearen irudi txarrena. Beraz, nun dago kulturaren mantentzea? Bageneukan hemen sekulako garrantzitsua zen eraikin bat, zine baten xedea zana, Bellas Artes deritzona. Bueno, ustutzen ari dira, obratan gaude, eta gorde den bakarra fatxada. Fatxadismo. Aintzineko ekipamendu kultural, eraikin kulturalen, gordetzen dugun bakarra da fatxada. Hollywoodeko pelikula horiek grabatzen zirenak, fatxaden montajeak osatuz, antzeko parezido ditzen dena, esan nahi dut, mantentzen duzu fatxada bat, eta haren atzetikan badakizu zer dagoen hotela. Barneko egitura gordetzen ez duena. Barneko elementu baliotsuak, zine horietakoak, gordetzen ez dituztenak. Orduan, zertan dago? Nun islatzen da gure historioa, gure historiaren, gure kulturaren oinarriak? Beraz, galtzen dugunean, galtzen dugu identitatea, eta hirien ardatz nagusien elementu faltsuak sortzen dira. Begira, inportantzia, garrantzia daukan ala ez. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.